Gustute neurketa gogorra izan da, derbi guztiak dira horrela, baina hala eta guztiz ere pentsatzen dut guk partidoren norabidea guk eraman dugula, lehenengo zatia oso ona eman dugu, haiek ez dira ez ia pasatu zela erritik lehenengo zatian, bakarrik behin eta ia zartzen dut egia da, baina bueno, guk euki ditugu aukerak, egin dugu kombinatu dugu ondo, heldu gara ondo gora, baina bueno, partidoak hil behar dira, eta ez dugu gaur amaitu partida lehenengo zatian, pena bat izan da, baina bueno, espero dut urrengoan izatea lasaiago bigarren zatian. Taldea ondo eraman dugu norgehiagokaren sama. Bai, lehenengo zatian agindu dugu, mugitu dugu pilotalde batetik bestera, lasaitasunez, ondo bilatzen espazioak. Bigarren zatian normala den ezaiek zio zer gehiago arriskatu behar zutela, baina bueno, hala eta guztiz ere asko ez dute arriskatu. Nik uste dut konstiente zirela, bueno, kako artean gu gorago gaudela, eta bueno, gauza da partio duin egin dutela, bat eta utzarekin egon dira partido barruan minutu guztietan, eta bueno, hori guretzako arrisku bat izan da, badaukagu esperientzia Baskoniaren kontra, eta hori hobetu behar dugu, bigarren gola lehenago sartu behar dugu. Eta hiru puntua, ba, gorako postuetan jarraitzeko. Bai, gure helburua jargi eta garbi dago zein den, ez da gora, goian egotea temporada maieran, ondo goaz, bost partioetatik hiru irabazitugu eta bi enpatatu, nik uste dut taldea gero eta erosoago dago, batez ere hemen Faduran, eta bueno, gu horrela jarraituko dugu lanean, eta ia, zer pasatzen da.